Arratsaldeon eta ongi etorri EH Bilduk antolaturiko solasaldi honetara. Tortura Euskal Herrian iluntasuna argituz. Horrela izendatu dugu gaurko solasaldia, izan ere, zoritxarrez, oraindik ere argitu beharreko asko baitago torturaren aferan. Otsailaren 13an, Euskal Herrian tortura eguna ospatu ohi da, Joseba Arregi torturapean hil zutenaren urteurrenarekin batera. Aurten beste hainbat elementu ere baditugu. Egunotan ospatu den Iratxe Sorzabalen aurkako epaiketa, torturapean ateratako inkriminazioaren gainean berriro ere Auzitegi Nazionalak zigorra ezarri nahi dio Iratxeri, eta baita ere berriki ezagutu dugu Xabier Atristainen Europako Giza Eskubideen Auzitegiaren ebazpena. Inkomunikaziopean, berme juridiko eta forenseen efikaziarik gabe, eta torturapean jasotako adierazpenen erabilera juridikoa salatzen ditu ebazpen horrek hain zuzen. Instituzioetatik ere, ikusi dugu, erantzun bat ematen ari zaiela torturaren biktimek egiten duten egia eta justiziaren eskaerari. Baina erantzun hori gehienetan modu etsigarrian eginda. 12/2016 giza eskubideen urraketen legearen bidea hasi da, bai, baina ezagutu dugu 500 gorako Guardia Zibil eta Espainiar poliziek lege hori erabili dutela aitortza eta erreparazioa eskatzeko. Arau honen helburua guztiz desitxuratuz. Bestetik, Eusko Jaurlaritzak informe sobre la injusticia padecida por integrantes de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, así como sus familiares, a consecuencia del terrorismo de ETA, lan eztabaidagarria kaleratu du, torturatuen mina areagotu egin duena. Testuinguru horretan, gaur hemen, torturak Euskal Herrian izan duen zabalera eta sakonera aztertuko dugu, hitza hartuko duten teknikarien eskutik. Zinez, uste dugu protagonismo osoa biktimek izan behar dutela eta askotan ekarri ditugu biktimak lehen lerrora. Baina haien testigantzak, eskaerak, aldarrikapenak eta egia eta justiziarako dituzten aspirazioak agertzean, euren zauriak berriro ere zabaltzen ditugula sentitzen dugu. Horregatik, biktima horien eskaerak jaso izan dituzten teknikari, jurista, mediku eta politikarien ahotsei ere garrantzia eman nahi izan diogu gaurkoan. Eta gehiago luzatu gabe, esan bezala gaur mahai-inguru honetan Euskal Herrian jasandako torturen gaineko 4 ikuspegi desberdin ezagutuko ditugu. Dagoeneko hemen ondoan dut Julen Arzuaga eta modu telematikoan konektaturik Amaia Izko, Benito Morentin eta Olatz Barrenetxea ditugu. 4 ikuspegi aipatu ditut eta jorratuko dugun lehena zurea izango da, Julen, instituzioetako begirada emango diguzuzuk. Julen Arzuaga, abokatua, idazlea eta 2012 geroztik legebiltzarkidea. Oso latza izan da tortura Euskal Herrian liburuaren idazlea, 2000 urtean Euskal Herriko giza eskubideen behatokia sortu zuen eta nazioarteko instituzioen aurrean egin du giza eskubideen aldeko lana. Ongi etorri, Julen. Zuk lehen eskutik ezagutu duzu instituzioetan tortura jasan duten pertsonei erreparazioaren dimentsioa noraino iritsi den, baina agian lehenago galdetu beharko genuke zergatik eta nolatan gaude gaur egun oraindik gauden egoera honetan. Bai, eskerrik asko Ane eta arratsaldeon ikusle guztiei, bai, instituziek oraindik ez daukate egina torturaren errelatoa, daukan zabalera eta sakonera horretan, ez? Oraindik ez dute ekarri egia, justizia, memoria, torturaren biktimei, eta errelato hori, errelato tragiko, errelato dramatiko hori orain egin gabe agertzen da, ez? Joseba Arregi, orain dela 51 urte, torturapean hilda, suertatu zan gau hartan bota zituen azkenengo hitzak nik uste dut ondo irudikatzen dutela fenomenok honek ze suposatu duen Euskal Herrian, ez? Oso latza izan ziren bere azkenengo hitzak, eta oso latza izan da, pentsatzen dut, torturaren fenomenoa herri honetan. Nazioarteko definizioaren arabera 3 osagai edo 3 elemento ditu torturak, lehenik eta behin funtzionario batek egin behar du, honek ja beste gertakizun batzuk kanpo uzten ditu, funtzionario honek tratu txar bat, kalte fisiko, kalte psikiko bat eragin behar du, eta 3. osagaia izango zen motibo batengatik, ez? Motibo hori izan daiteke
informazioa, daturen bat eskuratu, autoinkulpazio edo beste hirugarren pertsona baten inkulpazioa jaso, izan daiteke olako sentimendu bat, bildur edo terrore sentimendu bat zabaltzea, populazioa edo aurrean daukan atxilotuaren gainean, edo helburu izan daiteke zigor bidegabe bat momentuan bertan, errepresio mota bezala eragitea. Tortura Euskal Herriko historian zehar beti egon da, eta bitxikeri moduan kontatuko nizueke lehenengo berria daukaguna tortura batena, izan zela 1379 urtean, eta orduan Miguel Alaizek Iruñako San Nikolasburgoko almirantearen aurrean deklaratu zuen tormentua pairatu ondoren. Hau da berria, eta hemen ikusten da moduan, orain dela 700 urte jada erabiltzen zen tortura, deklarazio bat, informazio bat, autoinkulpazio bat jasotzeko. Honek kartzen gaitu pixka bat gaur egon Iratxe Sorzabalen epaiketara 700 urte ostean, 7 mende ostean, nola oraindik horrelako helburuarekin praktikatzen dan tortura. Gure historian zehar, beste momentu batzuetan, tortura praktikatu da, inkisizio garaian, ezberdin edo libre pentsatzen zutenen kontra, aritzen zirenen kontra eragiteko, sorginkeriaren label edo etiketa horren azpian, zigortzeko, disiplinatzeko, edo gerra edo gatazketan, baita ere tortura nola erabilidan, eta 1936an, mola generalak esaten zuen horrelako metodoak erabili behar zirela, beharrezkoa den terrore giroa sortzeko. Ezberdin pentsatzen duen oro zirrara handia sentitu desan. Torturaren definizio horretan, torturaren gandik gertu egon daitezken beste fenomenoak egon daitezke, 3 osagai horiekin, herri honetan gerra zikina ezagutu dugu, estatuaren terrorismoa, nun funtzionarioek kalte bidegabe bat aplikatu duten helburu batzuk lortzeko, poliziaren gehiegikeria ezagutu izan dugu kaletan, autoritateren agentek eragindako tratu txar bat motibo edo helburu batekin, edo gartzela politika, funtzionarioek giza eskubideen urraketak egin dizkiela presoei baita ere motibo edo estrategia bat jarraituz. Gaur egun oraindik mantentzen den politika penitentziario, krudel eta salbuespenezko hortan. Hala eta guztiz ere, hauek fenomenoak aparte uzten ditugu eta guk normalean hemen torturaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu pertsona atxilotutako batek sufritzen duena, komisaldegian, kuartelean, mundutik nolabait inkomunikatuta agertzen den momentu horretan, Euren entornoarekin, euren familiarekin, euren konfidantzazko medikuarekin edo abokatuarekin guztiz inkomunikatuta, guztiz impermeablea den egoera horretan, ilun horretan, gertatzen den fenomenoaz hitz egiten dugu torturari buruz aritzen garenean. Egia da, azken 50 urteetan, garaikide den memorian ere presentzia handia duela tortura, eta esaten nuen moduan torturaren kontaketa errelatua oraindik egin gabe dago herri honetan. Orain dela 50 urte, 60. hamarkadan, torturatzaileak ezagunak ziren, libre aritzen ziren, ez bakarrik impunitatean, baizik eta eurek harro sentitzen ziren, eta kalean ere euren balentriak kontatzen zituzten torturaren inguruan. Ezagunak ziren, eta baliatzen ziren horretaz, oraindik beldur gehiago eragiteko. Escobar, Sainz, Hidalgo, Muñecas, Billy el Niño, Melitón Manzanas, izena entzute utzak, jada beldurra eta terrorea provokatzen zuten, bai libre aritzen zirelako, ikutu ezinak zirelako eta depuratu ezinak. 80. hamarkadan gauza batzuk aldatu ziren, dana berdina
bere horretan jarraitzeko. Abokatu batzuk, forense eta epaile batzuk, hasi ziren tortura ikertzen, eta tortura basati hura uzten zituen aztarnak, uzten zituen markak eta frogak hasi ziren ikertzen, eta garai hartan 60 torturatzaile baino gehiago auzipetuen bankilloan jesarraraziak izan ziren eta zigortuak izan ziren. Zigor oso laburrak izan ziren, kometitu zituzten mailako basakeriekin konparatuta, baina egia da 66 torturatzaile horiek baino gehiago izango ziren, baino sekula ez gutxiago. Hor markatu zen, nolabaiteko marra bat, nun hasi ziren torturatzaileak nolabait prozesatzen eta zigortzen. Sekula bete ez zituzten zigorrak, eta are gehiago torturatzaile konbikto horien kurrikulumean torturatzaileek izatea oso ondo saritua izan zen. Ascensoekin, kondekorazioekin, pensioekin eta era guztietako sariekin. Torturaren praktika horiek aldatu ziren ere, 80. hamarkadan, batez ere aurreko metodoek markak eta zantzuak eta aztarnak uzten zituztelako. Baineratik poltsara pasatu zen, itolarri berdina eragiten zuenak, potroa egitetik, zabaitik zintzilik jartzen zitzaiola atxilotutakoari, ariketa nekagarriak egitera behartzera pasatu zen, elektrodoa jartzetik elektrodoekin mehatxatzera pasatu zen, borra, makilekin, telefono listinarekin kolpeak jotzetik beste era bateko kolpeak jasotzera, era amortiguatuago batean, markak ez usteko. Inposatu zen tortura zientifikoa, efikazia berdina euki behar zuena. Tortura, azken finean, tresna efikaz bat salako informazioa, autoinkulpazioak edo beste pertsonen inkulpazioak, inkriminazioak ataratzeko. Aldatu zen baita ere atxiloketa luzera. Frankismo garaian behar zen denbora dana ikerketa egiteko, horrela esaten zen atxiloketa gubernatiboa aplikatzen zen. Hortik 10 egunetako mugaketa egin zen, eta hortik aurrerago estatu batek 10 egunez inkomunikatuta ukitzen zituena bere atxilotuak zenez demokratikoa 5 egunetara mugatu zen, eta 5 egun horietan helburu berdinak, efikazia berdina topatu behar zuten torturatzaileek denbora laburrago batean. Baita ere aldatu zuten Tribunal de Orden Publiko, gau ez horrela izan zana eta goiz ez esnatu zana Auzitegi Nazionalaren izenapean. Torturapean jasotako autoinkulpazioei bidea eman behar zieten, horren gainean zigorrak oinarritzeko eta zigorrak eta kondenak adjudikatzeko berdin da horien atzean egia edo gezurra ote zegoen. Horretan erreparatu gabe. Horrela gizarteak ezagutzen baldin bazuen torturaren existentzia, eskutatketa bat praktikatu zen. Marketing kanpainak ere burutu ziren tortura ikustezin egiteko opakoa. Salaketek terroristen manualak edo terroristen argudioak edo terroristen estrategiak izaten ziren, gezurrezkoak, eta tortura iraganekoa baino tortura sekula praktikatu ezen fenomeno bezala hartu nahi izan zen. Baina esan daiteke denbora guzti honetan torturak itokinak eduki dituela eta torturak nolabait evidentziak joan dala bidetik usten ez, iluntasunetik argitara ekartzeko. Dudabarik torturatuek egin izan dituzten testigantzekin, publiko atera dituzten testigantzekin, hainbat elkarteek gure historia gertuan funtzionatu duten elkarteek lagunduta. Hontan
pizka bat oroitu nahiko nuke Eva Forest, idazlea, izan zena torturaren aurkako borrokaren aintzindari bat, torturari metodologia ipini ziona ikertzeko, aztertzeko eta torturaren ondorioak diren biktimak mahai gainean jartzeko. Nazioarteko erakundeen lana, nola ez, Nazio Batuetako torturaren kontrako batzordeak, kasu zehatzak aztertu zituen, salaketak aintzat hartuz, Enkarni Blanco, Kepa Urra, Orkatz Gaiastegi, Maria Atxabal kasuak moduan. 2003ko Nazio Batuetako errelatoreak egin zuen bidaia Espainiar estatura, nun bere txostenean hainbat gomendio kaleratu zituen, esanez Espainiar estatuan torturaren okurrentzia edo gertakizuna ohikoa baino askoz gehiagokoa zala. Eta nola ez, Amaia Izkok nik baino hobeto azalduko duen, Europako Giza Eskubideen Auzitegiak aztertu dituen kasuetan. Itokinak eta evidentziak utzi ditu torturak adituen bitartez. Eta hontan azaldu nahiko nuke Pako Etxeberriaren txostenak izan duen garrantzia frogatzeko eta evidentziak usteko torturaren gainean. Nafarroan 1961etik 1968 tarte horretan txostena baldin badauka eginda ere, oraindik ez da haratago ikerketa hori egin, baina esan daiteke EAen jada lehenengo txosten bat, pixka bat torturaren uniberso osoa aintzat hartzen duena mahai gainean daukagula. 4.116 kasu, nun polizi guztiek tortura aplikatu, praktikatu duten. 326 kasu ertzaintzak, 1.795 Polizia Nazionalak, 1.792 Guardia Zibilak. Gehiago bai, seguru, horiek baino gutxiago, sekula ere ez. Unibertso horretatik lege batzuk egin dira, instituziotik galdetzen zenidan, eta egia da, bide bat egin da, unibertso horri aitortza eta errekonozimendu eta reparazio administratibo bat behintzat emateko. Eusko Legebiltzarrean, 12/2016 legea aprobatu zen, zio politikoagatiko giza eskubideen biktimen errekonozimendu eta reparazioa emateko, eta oraindik martxan ez dagoen 16/2019ko eskuma muturreko talde eta funtzionario publikoen biktimei erreparazioa eta errekonozimendu emateko Napar Foru legea. Hoiek legeak tresna badira, bidea badira, esaten nuen moduan, ez justizia penala, ez ardurak eta erantzukizunak torturatzaileenak kitatzeko, baina bai behintzat egia eta justizia hasteko ematen. Eta guztiz ere esan behar dut, lege hauek txai boteretsuak dituztela, frogatzen duena zein zailtasunak dauden torturaren biktimei merezi duten aitortza eta erreparazioa emateko. Auzitegi konstituzionalak lehenengo momentuan zepilatu zituen lege horiek, aitortza bai, baina torturatzaileak nolabait ikertuak izan ez zitezen, eta euren erantzukizuna eta euren ardurak ez egosteko eta ez kitatzeko. Ikusi ahal izan genuen orduan parlamentuan Guardia Zibila, Polizia Nazionala eta Ertzaintzaren sindikatu korporatiboen kidek ukatzen zutela eurek sortutako biktimen existentzia soia. Eta orain ikusi ahal izan dugu, aipatzen zenuen moduan ane, 500 Guardia Zibil eta Espainiar Polizia baino gehiago izena eman dute lege horren babespean. Benetako lege horrek dituen helburuak desitxuratzeko edo desautorizatzeko. Egia da, balorazio batzordeak, lege horren araberako balorazio batzordeak desestimatu egin dituela kasu guzti horiek, baina soka luzea okiko du, horrek eramango duelako polizia hauek, estatuko indar hauek, elegite administratiboak sartzera, eta nik asko hartzen dut faltan erakundeen partetik jardun hau, kanpaina hau, desitxuratze kanpaina hau, eta torturaren biktimei humilazioa ekartzen dien
kanpaina honen kontrako hitzak edo arbuiatzeak. Isiltasun horrek, ni pentsatzen dut, torturaren biktimei mesfidantza handia ematen diela martxan jartzen ari diren bide hauen gainean. Baina ez da hori bakarrik. Berdintasun, politika sozial eta justizia sailak memoriaz eta bizikidetzaz arduratzen dana, txosten bat kaleratu du estatuko segurtasun indarrak eta kidegoetako kideek jasandako injustiziari buruzko txostena deitzen dana. Artolazabal sailburuak, Guardia Zibila eta Espainiar Polizia biktimatzat hartzen ditu, baita frankismoaren garaikoa ere, herri honetan sortu duten sufrimendu eta mina, oraindik argitu gabe, aitortu gabe dagoenean. Artolazabalek konsideratzen du tortura praktikatu zuten noiek biktima errugabeak dira eta eurek sortutako minaren ondorioz gizarteak sentitzen zuena gaixotasun onartezin bat dela. Holako terminoak ezin dira onartu. Ezin dira horrelako interpretazioak egin, oraindik estatuko segurtasun indarren ardura eta erantzukizuna argitu eta depuratu gabe dagoen honetan. Ez da hori gailenduko den errelatoa, izan ere torturak beste evidentzia oraindik tragikoagoak izan dituelako, ukaezinak direnak. Torturapean hil dutenen errelatoaz ari naiz momentu honetan. María Mercedes Ancheta, Juan Tomás, Juan José Munduate, Antonio Goñi, José Arregui, Esteban Murueta Goiena, Josi Zabala, Josean Lasa, Mikel Zabalza, Gurutze Jantzi, Xavier Calparsoro edo Jose Calvo Azabal. Tortura gainditu ezin izan zutenak, tortura sufritu izan duten guzti hoiekin batera, merezi duten aitortza, justizia eta memoria osoa eskuratuko dugu eta bide horretan EH Bilduk berezku dagoen dana egiteko prest dago. Eskerrik asko. Esker, Julen, aurrerago zalantzarik gabe aukera izango dugu berriro ere azaldutako guztiaren gainean jarduteko, baina orain bigarren hizlariari pasa nahi diotitza. Amaia Aizko, Amnistiaren aldeko batzordeetako kide izan zen, eta 23 urte zituenetik dabil abokatu lanetan. Batez ere, euskal preso politikoen abokatu gisa jardun du Auzitegi Nazionalera eramandako kasuetan. Beraz, abokatu gisa, hori izango da gaurko bigarren ikuspegia, zer lanketa juridiko egin den torturaren impunitatearen kontra eta zergatik zigortu izan duen Estrasburgoko Auzitegiak Espainiar estatua. Beraz, arratsaldeon, Amaia, eta nahi duzunean zurea da hitza. Arratsaldeon, eskerrik asko. Bada, niri anek esan duen moduan proposatu zaidan gaia izan da torturaren impunitatearen kontrako lanketa juridikoa egin den, eta horren deribada batzuk, ezta? Lehenik eta behin esan behar da, aitortu behar da, tortura bera bezala, lanketa, torturaren kontrako eta torturaren impunitatearen kontrako egin den lanketa latza ere izan dela. Latza bezain itzela eta ez nuke pasatzen utzi nahi izango goraipatu gabe lehen aipatu den Behatokia edo TAT bezalako elkarteak egin duten lan itzela eta lortu dituzten emaitzak. Lan juridiko horren ondorioz, lan itzel horren ondorioz, ebazpen judizial nahikotxo lortu da, eta nik egingo dut hoien errepaso edo hoien azterketa horretatik ondorio batzuk edo aurre ondorio batzuk atera ahal izateko alor juridikoan bai, baino nire ustez ere alor sozial eta politikoan, ez? Lehenik eta behin, nonbait auzitegi bati erreparatu behar bat edo torturari buruz eta inkomunikazioari buruz hitz egiten denean,
hori da Estrasburgoko giza eskubideen auzitegia, ezta? Izan ere, hortik tribunal horrek egin du aportaziorik handiena, gutxienez azkenengo 10 urte hauetan torturan torturen salaketan ikerketa ezari eta inkomunikazioaren inguruko aportaziorik esan bezala handiena, ez? Lehenik eta behin oinarri gisa esan behar da, Europar Giza Eskubideen Konbentzioak bere 3. artikuluan jasotzen duela pertsona guztiok torturak edo tratu txarrak ez pairatzeko dugun eskubidea, ez? Oso modu laburrean da, oso modu zehatzean bezain sendoan jasotzen du inork ezin dituela torturak edo tratu txarrak edo gizatasunaren kontrako tratuak pairatu, ez? Eta errepasatzeko pixka bat, aztertzeko pixka bat, artikulo edo babes horren garapenean garatu duen doktrina, erreparatu behar zaio, lehenik eta behin doktrina hori bi ikuspegi, torturaren bi ikuspegi desberdintzean oinarritzen dela, ez? Doktrina hori. Lehenik eta behin, ikusten du edo jasotzen du ikuspegi materiala, eta ikuspegi material honek jasotzen duen betebehar negatiboa, alegia pertsonak edo inor ezin torturatu edo ezin tratu txarrak eragitea, inorri ez, ezta? Hori da lehenengo ikuspegi materiala, eta ondoren badago ikuspegi prozesala edo ikuspegi prozedimentala. Eta hori da betebehar negatiboa, hain zuzen ere estatuei ezartzen zaiena. Eta betebehar positibo hau da, torturarengatiko salaketa guztiak modu eraginkor batean aztertu eta ikertzea. Hori da ikuspegi prozesal edo procedimental hori. Eta bi ikuspegi hauek Estrasburgo Tribunalak esaten du autonomoak direla. Esan nahi du honek, esan nahi du edo bat urratzeagatik, edo bestea urratzeagatik, 3. artikulu hori, babesten gaituena torturaren kontra, urratu egiten dela. Bai torturak edo tratu txarrak eragiteagatik, bai estatuak ez ikertzeagatik, pertsona bat ez torturatu ez izateko eskubidea urratu egiten dela, ez? Eta uste dut hori importantea dela, ulertzeko pixka bat, gero doktrina horren zehaztasunak. Izan ere, azkenengo 10 urte hauetan, 12 urte hauetan, 2010-tik aurrera, Estatu Espainola edo Estrasburgoko Tribunalak 12 aldiz zigortu du Estatu Espainolak urratzeagatik 3. artikulu hau, urratzeagatik torturaren debeku hau, 12 aldi horietatik 10 kasu lotuta daude inkomunikazio egoerekin, atxiloketa inkomunikatuekin, eta lotuta daude ere Euskal Herritarren atxiloketekin, eta bi geratzen dira eszenatoki horretatik kanpo, orduan zentratuko gara 10 sententzia edo 10 ebazpen hauetan atxiloketa inkomunikatuarekin zerikusia daukaten horietan, ez? 10 kasu horietatik 8 kasuan Espainia izan da zigortua ez ikertzeagatik tortura salaketak, eta kasu bakar batean, eta mugarria izan dena, oso azpimarratzekoa dena, Estatu Espainola zigortua izan da
bi ikuspegi urratzeagatik, alegia materiala eta prozesala, ez ikertzeagatik eta aldi berean atxilotu batzuk torturatuak izateagatik, eta azkenengo ebazpena, orain Javier Atristrainen kasukoa, orain urtarrilean ezagutu izan duguna, hor berez zigorra ez da 3. artikulua urratzeagatik, baizik eta 6. artikulua urratzeagatik, inkomunikazioak atxilotuaren defentsan duen eragina eta diligentzia, atxiloketa bitartean ematen diren diligentziak eta prozesu penalean ematen diren diligentziei begira daukan eragina, baino defentsa eskubidearen ikuspegi horretatik. Azterketa bat egiteko eta ikusteko nola egon den Estrasburgoko doktrina honen garapen bat eta sakontze bat, esango nuke nik, ikusi behar dira aipatutako 10 sententzia horiek denboran zehar. Lehenengo 3 sententziak eman zirenak 2010an, 11an eta 12an dira Otamendi, Beristain eta Zanarjimiro, kasu guztietan Estatu espainolaren kontra, eta 3 kasu hauetan Estrasburgo tribunalak zigortzen du Estatu espainola ez ikertzeagatik modu eraginkor eta sakon batean beraien tortura salaketak. Eta tribunala ebazpen hauetan esaten ditu zenbait gauza, baina esaten dituen artean nire ustez azpimarragarriena da azpimarratzen duela edo nabarmentzen duela tribunalak instrukzioko epailea berez atxiloketa horren garantea zena eta atxiloketa hori agindu zuena, alegia Auzitegi Nazionaleko instrukzio epaitegiak zenolako inaktibidadea izan zuen, zenolako inaktibidadea adierazi zuen, naiz eta atxilotu horien tratu txarren aztarnak edo tratu txarren adierazpenak ezagutu informe mediko forensen bitartez. Eta gero, azpimarratzen du, horren ondoren ere ematen dela onartezina den inaktibidade bat jartzen denean salaketa instrukzioko epaitegi ordinarioan, horiek 3 kasu horietan deus egiten ez dutelako. Hori da sententzia honetan nolabait esateko zutabe zentrala, sententzia honen zutabe zentrala, baino hasten da Europako Tribunala egiten inkomunikazio regimenaren beraren irakurketa kritiko bat, Baina irakurketa kritiko horren sakontze bat ematen da 2014an, beste 2 sententziatan, urte honetan ematen direnak, Etxeberria eta Ataun Estatu espainolaren kontra, 2 sententzia hauetan zigortzen duelako berriz ere Estatu espainola ez ikertzeagatik modu eraginkor eta sakon batean tortura salaketak, baino mugarri bat sortzen dute 2 sententzia hauek, jasotzen duelako, azpimarratzen duelako lerro bikoitz bat, tribunalak. Alde batetik, esaten zaiona un estándar reforzado de investigación judicial, alegia esaten du estatuek tortura salaketen aurrean ez daudela bakarrik behartuta ikertzera modu eraginkor batean, baizik eta esfortzu berezi bat edo esfortzu bikoitz bat egin behar dutela estatuek salaketa hoien aurrean, esaten zaiona, esan bezala, el estándar reforzado de investigación
judizial. Eta bigarren lerroa, nolabait azpimarratzen duena da, goitik bera hasten dela ja kuestionatzen atxiloketa inkomunikatuen erregimena hori, ez? Zergatik atxilotua jartzen duelako oso egoera zaurgarrian, albideratzen duela atxilotu horren tratu txarrak eta bere eskubideen urraketak eta badituelako ondorio oso handiak ondorengo prozesu penalean, ez? Egoera ilun horretan lortzen diren frogak eta modu nabarmen batean deklarazio polizialak gero eragin handia duelako prozesu penalean, ez? Hirugarren sententzien blokea izango lirateke 2015ko Arratibel eta Beortegi Estatu Espainolaren kontra eta 2021 barkatu, Arratibel 2005, Beortegi 2015 eta 2016, eta González eta Jo 2020an. Hemen jarraitzen du lerro berbera tribunalak, orain arte markatutako lerro berbera, baina tonoa igotzen du nolabait esateko, esanez Estatu Espainolari konpontzen ez dituen bitartean esaten dizkion edo markatzen dizkion gabeziak jarraituko duela zigortzen, ez? Nolabait tono nabarmen altu batean, ez? Esaten zaio. Sententzia hori guztien ondoan badago 9. sententzia bat, mugarria dena, lehen aipatu dudana, eta da Igor Portu eta Matin Sarasolaren sententzia, Estatu Espainolaren kontra. Sententzia honetan, estraineko aldiz, tribunalak zigortzen duelako bi perspektibak kontuan hartuta. Alde batetik, azpimarratzen du perspektiba prozedimentala urratu dela ez hasierako ikerketa bat egin ez delako, kasu honetan egin zelako, baizik eta gorenak bertan bera uzten duelako Gipuzkoako auzitegiak Guardia Zibilei ezarritako zigorra inungo oinarri juridikorik eta inungo zilegitasunik gabe. Eta horregatik esaten du pertsona hori ez zaiela ikerketa prozesu osoa behar bezala bermatu. Ez? Bukaeran gorenak modu ikuspegi juridikotik modu harrigarri batean bertan bera uzten duelako ezarritako zigorra, ez? Baina kasu honetan oso importantea da zigortzen duela ere ikuspegi materiala kontuan hartuta. Alegia, sententzia honetan esaten du badituela elementu objektibok aztertu ahal izateko tortura egon den ala ez, tratu txarrak egon diren ala ez, eta ez daukala inungo zalantzarik tratu txar horiek eman direla, ez? Eta hor eztabaida bakarra da, eta horregatik dago boto partikular bat, ze helburua izan duen tratu txar hori, izan den mendeku hutsa edo izan den informazioa eskuratzeko, eta horregatik azkenean zigortzen du tratu txarrak emateagatik atxilotu hoiei, eta ez dio tortura izena jarri. Baina azken finean esaten ari dena da atxilotu hoiek atxilotuta eta inkomunikatuta zeuden bitartean torturatuak eta izan zirela eta tratu txarrak jaso zituztela. Eta hor azpimarratzen du kasu honetan baditura elementu objektibo horiek aztertu ahal izateko. Eta elementu horiek aurreko sententzia guztietan ez dituela izan, hain zuzen ere ikerketa eza eta asunto hauen ikerketa ukatzea lapurtzen dituelako azterketa objektibo hori, alegia tortura egon den ala ez, azterketa objektibo hori egitea, ez? Tribunal guztietan eta baita Estrasburgoko tribunalarentzat ere. Eta azkenengo sententzia, 10. sententzia da orain gutxi ezagutu duguna, oraindik sententzia ez da ezagutzen, baizik eta tribunalak egiten duen laburpen bat, eta hortan esan bezala
zutabe zentrala inkomunikazioa da, eta modu argi batean esaten du inkomunikazio egoera horrek atxilotuaren egoerak berak, ez gertatzen dena, baizik eta egoerak berak urratzen dituela atxilotuaren eskubideak, legediak ezartzea albideratzen zuen moduan eta atxilotu honi ezarri zitzaion moduan, eta horrek ondorio itzelak izan zituela geroko prozeso judizialean eta zehazki bere deklarazioari eman zitzaion balorean. Sententzia hau netzako oso borobila da, bakarrik handauka itzal txiki bat, ontzat ematen duelako Estrasburgoko tribunalak 2005an inkomunikazioaren inguruan egin zen erreforma, eta nik uste dut erreforma hori bakarrik behartzen duelako epailea motibatzera, uste dut oso motz geratzen dela eta oso urrun geratzen dela nazioartetik Estatu Espainolaren komunikazioaren inguruan eta inkomunikazioaren bermen inguruan ezarri zaizkion bete beharrak, eta oso urrun, desde luego, bertan bera ustetik neurri hain kuestionatu hau, ez? Eta ja modu azkar batean, ikusten dudalako denbora aurrera doala, pasako nintzateke nolabaiteko radiografia txiki bat egitera Estatu Espainolean, ez? Estatu Espainolean egoerak mahai gainean jartzen duen erradiografia oso bestelakoa da, ez? Oso desberdina da. Egia da, harritzekoa dela neurri batean, baino Espainiako Konstituzio Tribunalean bai daudela badagoela sententzia sorta bat, badaude 15 sententzia, 12 atxiloketa inkomunikatuen kasuetan, non azpimarratzen den ez dela egon behar bezalako ikerketa, tortura salaketa batzuen aurrean, eta artxibo ebazpen horiek agintzen du bertan bera usteko jarraitzeko ikertzen, ez? Eta, zentzu horretan jarraitzen du, ebazpen horietan jarraitzen du Estrasburgoko tribunalak ezarritako lerroa edo ezarritako bete beharra. Baina hori izango balitz puntu argitsua, nolabait esateko puntu beltza ere badago, badaude beste lau ebazpen egiten non Konstituzio epaitegiak egiten duen oso Estrasburgoko doktrinaren oso aplikazio laxoa eta oso aplikazio eskasa, ez? Eta inkluso kasu batzuetan gerora Estrasburgora iritsi direnak eta Estrasburgok esan duena urratu dela atxilotuen eskubidea, Espainiako Konstituzionalak esan du hor ez duela ikusten inongo eskubideen urraketarik, ez? Baina hortik bera baldin bagoaz gorenera edo Auzitegi Nazionalera egoera benetan latza da, ez? Tribunal gorenak ez du aztertzen ez delako bere funtzioa inkomunikazioa edo inkomunikazioak funtsezko eskubideetan duen eragina, hori ez delako esan bezala bere funtzioa, baina bai aztertu du kasu askotan tortura, zergatik askotan Auzitegi Nazionaletik iritsi zaizkiolako sententziak oinarrituta deklarazio polizialetan eta zeintzutan egon den testigantza edo tortura salaketa, eta kasu ia guztietan, oso gutxitan izan ezik, ratifikatu dituela sententzia horiek, Auzitegi Nazionaleko sententziaz, guztiz mespresatuz
zera guztiz mespresatuz tortura testigantza horiek eta balore guztia ematen froga moduan deklarazio polizialei, ez? Hori, modu nabarmen batean 2015 arte ematen da, 2015ean badago aldaketa bat eta deklarazio horiek pasatzen dira ez konsideratzera froga moduan. Valoraziorako elemento moduan bai, baino ez froga moduan. Hor aldaketa nabarmen bat egoten da, ez? Eta baldin bagoaz Auzitegi Nazionalera, Auzitegi Nazionalean lerro nagusia izan da ukatzea tortura testigantzak, mespresatzea inkluso sententzietan tortura testigantza horiek gezurtzat hartzea eta balore guztia ematea deklarazio polizialei, naiz eta akusatuak esan momentu oro eta beraien aurrean torturapean lortutako deklarazioak direla. Oso eszepzio gutxi egon da norabide horretan, nik gogoratzen alditut 4-5, eta egongo dira batzuk gehiago, baino zenbatzen ahalko dira eskutako atzekin, eta esan bezala eszepzio hutsa dira, ez? Hain da nabarmena egoera hau, gaur egun daukagun euskal preso kopuru osotik 174 okerrez banaiz, gutxienez, eta esaten dut gutxienez, nik ezagutu dudan kasuak aztertu ditudalako, ziur aski gehiago aztertuta, sakonago aztertuta, zenbaki handiago izango da, baina gutxienez, erdia zigortuta dago bere deklarazioagatik edo beste deklarazio edo beste baten deklarazioagatik naiz eta esan argiki edo batzutan aztarnak egon pertsona horiek torturapean pasa dutela inkomunikazioa eta deklarazio horiek torturapean aterata izan direla. Onaino luzatu naiz nahikotxo, barkatuko didazue, onaino esan komentatu behar nezuena eta ondorioak. Mila esker, Amaia, errepaso judizial honengatik eta orain gure hirugarren hizlariari pasako diogu hitza. Pantailaren beste aldean dago, bera ere, Benito Morentin, Auzitegiko medikuntzako mediku espezialista, hau da, mediku forensea, 2011 urtetik Bizkaiko Auzitegiko patologia zerbitzuko burua da, giza eskubideen arloko ikerketa lana egiten du, eta Eusko Jaurlaritzako giza eskubideen urraketen biktimei errekonozimendu emateko balorazio batzordeko kidea ere bada. Arratsaldeon, Benito, tortura kasu batean mediku forensearen lana ezinbestekoa da, ezta? Nahi duzunean, zurea da hitza. Ai. Bai, barkatu, mikrofono bat nuen amatatuta bai. Bai, urrengo 15-20 minututan hitz egingo dugu forense baten lana, nire hitzaldia saritu dute 2 zatitan, alde batetik hasiera batean hitz egingo dugu zer egin behar du mediku forense batek, tortura salaketa bat duenean, eta gero hitz egingo dugu Audientzia Nazionaleko medikuek izan duten paperra, azken urteetan, las últimas décadas, non haiek ikusi duten centenares edo milaka biktima edo personas que han sido reconocidas por los médicos forenses de la Audiencia Nacional. Entonces, en estas dos partes vamos a dividir la presentación. En la siguiente diapositiva vamos a ver ya cuál es el papel del médico forense, sería la primera parte de la presentación y en definitiva lo que debería ser, lo que es el sistema forense dentro
del campo de la prevención de los malos tratos, de los tratos degradantes, de las torturas, es ser parte de un sistema de garantías, ¿no? Formamos parte de un sistema de garantías con el objetivo de prevenir violaciones de derechos humanos, de ser un garante de los derechos fundamentales de los detenidos y si se produce una denuncia de tortura, investigarla de manera competente. Y lo podemos ver también como un derecho, ¿no?, del detenido para que cualquier denuncia que haga a nivel de una instancia judicial sea evaluada por un profesional, por un psicólogo o por un médico. Dentro de todos los instrumentos que puede haber de evaluación de la tortura, el más conocido es el Protocolo de Estambul. Sabéis que es un instrumento publicado por Naciones Unidas hace unos años, tiene un reconocimiento internacional y más o menos lo que viene a guiar es a los médicos, a los juristas, a los psicólogos sobre qué guía de actuación tienen que tener para hacer una investigación eficaz sobre la tortura. En relación con el Protocolo de Estambul, brevemente comentar también que a nivel del País Vasco distintas asociaciones profesionales hemos efectuado un par de investigaciones sobre la documentación de la tortura en sujetos incomunicados utilizando el Protocolo de Estambul y que hemos analizado aproximadamente 250 víctimas. No sé si posteriormente Olas Barrenechea, psicóloga que ha participado activamente siendo una de las coordinadoras de estos dos proyectos, hablará de ello. En la siguiente diapositiva lo que os quiero mostrar de manera un poco, ¿no?, simbólica qué es lo que tenemos que hacer cuando tenemos una denuncia de tortura. Yo que he leído cientos de documentos de médicos forenses, de informes de médicos forenses de la Audiencia Nacional, muchas veces se limitan a expresar en dos frases, ¿no? El detenido no quiere ser reconocido o diciendo no se objetivan lesiones, no se le objetivan lesiones de tortura, lo cual pues es una evaluación totalmente insuficiente, ¿no? Lo que debemos de hacer es utilizar tanto parámetros médicos como psicológicos. Tenemos que oír cómo es ese relato de las alegaciones de los malos tratos, cómo lo cuenta, los detalles que tiene, la congruencia que puede haber entre lo que está expresando y sus emociones, la congruencia entre la comunicación verbal y no verbal. Tenemos que analizar también todos los impactos que esa persona haya podido tener en el periodo de la tortura, en el periodo inmediato de la tortura y a medio y corto plazo, no solo desde el punto de vista de lesiones físicas objetivas, sino también de las consecuencias que ha podido tener sobre síntomas físicos o síntomas psicológicos sobre la salud. También deberemos determinar, ¿no?, si existen secuelas a largo plazo, ya sea en el ámbito médico o psicológico, y en ocasiones será imprescindible realizar pruebas complementarias, ya sean de imagen, por ejemplo, una radiografía, un TAC, una biopsia, ¿no?, por ejemplo, en el caso de lesiones por electricidad, o una analítica de sangre cuando puede haber exposición a una tortura que sea compatible con golpes continuados o con la exposición a ejercicios físicos estresantes. Con todo ello, tenemos que hacer un juicio de credibilidad, ¿no?, con todos los datos que hemos comentado y que hemos visto en esa especie de puzzle. Y la conclusión principal tiene que ser valorar el grado de credibilidad, de consistencia que tienen esas alegaciones de maltrato, ¿no? Lo que nos está contando es creíble desde un punto de vista médico, psicológico, o es no consistente. En el caso que sea consistente, tenemos que determinar también el grado de consistencia, ¿no? Puede ser una consistencia de grado medio, pero en ocasiones nos podemos encontrar con relatos que son altamente consistentes y ya el grado máximo de credibilidad sería el muy altamente consistente, que es en esa graduación que estáis viendo en la columna de la derecha. Bueno, resumiendo, ¿no?, el objetivo de cualquier pericial forense en materia de derechos humanos, de violaciones de derechos humanos, debe ser proporcionar una evaluación experta, competente, sobre el grado de compatibilidad entre lo que el sujeto nos está contando, ¿no?, ese relato de tortura, con los hallazgos objetivos que nosotros observamos, ya sean en el plano físico o psicológico. Pasamos a la siguiente parte de la presentación. Hemos visto un poquito cuál sería el trabajo ideal que debe desarrollar un médico forense o un psicólogo forense y pasamos a la segunda parte, ¿no? El título, ¿no?, precisamente de esta charla, el de Tortura Euskal Herrian, iluntasun argituz, y esa iluntasuna yo la relaciono con la impunidad.
Os he puesto recortes de varios informes nacionales e internacionales. Menciono, por ejemplo, los informes antiguos de tortura en Aurkakotaldea, del TAT, que fue una ONG que durante muchos años estuvo documentando estos casos, ¿no?, que ocurrían en Euskal Herria de torturas en personas incomunicadas. He puesto también informes de organismos de monitoreo de los derechos humanos, como son de Naciones Unidas, del CPT, de Amnistía Internacional. Y por último, mencionar ya, ¿no?, el informe del IVAC, del gobierno vasco, recientemente publicado hace 2 o 3 años, ¿no?, en el cual se decía que se habían recibido hasta más de 4.000 denuncias de tortura en los últimos 40 o 50 años. Estamos hablando de impunidad, entonces, ¿por qué? De toda esta casuística, ¿no? Para que estamos presentando un campo de evidencias suficientes para creer que la tortura ha sido un problema cuantitativo y cualitativo muy importante en Euskal Herria en relación con la legislación antiterrorista. Y he señalado algunos puntos de impunidad, desde luego que hay muchos, ¿no? Pero yo creo que de cara a esta charla de médico forense me interesan los que os reseño en la parte izquierda, en la parte derecha de la diapositiva. Por un lado tenemos la existencia de un régimen de incomunicación. Sabemos que la incomunicación es un régimen muy restrictivo de los derechos fundamentales de las personas detenidas. Creo que es Amnistía Internacional la organización que dijo que de toda Europa era el sistema más restrictivo o menos garantista de las libertades. Y junto a este régimen de comunicación con todas estas limitaciones, ¿no?, que por un lado facilita la práctica de la tortura, como dijo el relator, ¿no?, de Naciones Unidas, dijo que incluso podría constituir en sí misma un tipo de maltrato psicológico. Tenemos que tener en cuenta también que va a dificultar la investigación, ¿no?, porque la tortura se va a producir en un espacio opaco ajeno a cualquier organismo de control. También numerosos informes de organismos de monitoreo de los derechos humanos, también el Tribunal Europeo de Derechos Humanos, ¿no?, como ha comentado Amaya Izco, ha comentado que no hay una investigación judicial precoz ni efectiva de las investigaciones de tortura. Y dentro de esa investigación judicial es en la que quiero enmarcar ya el objetivo de esta charla, ¿no?, que son el papel que los médicos forenses de la Audiencia Nacional han jugado en el reconocimiento de las personas detenidas en estas últimas décadas, donde creo que habrán visto a miles de personas incomunicadas. Lo que es la incomunicación lo sabemos, hemos dicho que tiene una grave restricción de los derechos fundamentales de las personas, que no es garantista y que entre las distintas limitaciones o privación de derechos está que el detenido no puede nombrar un médico de su elección, pero sí que tiene reconocimiento a un reconocimiento médico forense cada 24 horas y estos reconocimientos prácticamente en la mayoría de los casos se producen por los médicos de la Audiencia Nacional. Bueno, este trabajo de los médicos forenses de la Audiencia Nacional ha sido objeto de escrutinio por distintos organismos internacionales que vamos a comentar a continuación, pero también voy a querer mencionar al final de la charla distintos trabajos de investigación que hemos elaborado, ¿no?, un grupo de trabajo de médicos forenses, de médicos vascos y daneses analizando este fenómeno. Empezamos con lo primero, con los informes de monitoreo de derechos humanos. Yo creo que sin duda el más importante de todos, ¿no?, por las implicaciones que tiene y por la frecuencia que ha hecho de las visitas y la calidad, ¿no?, de los trabajos que he ido publicando, es el del Comité Europeo para la Prevención de la Tortura, conocido también como CPT, es un organismo del Consejo de Europa, o sea que es oficial, no es una ONG, y que ha realizado visitas a España, no sé si en 10 ocasiones, pero en varias de ellas he puesto 3, aunque luego ha habido posteriormente otras, no sé, hasta el año 2010, 2015 ha habido alguna otra, ¿no? Las conclusiones de los informes del CPT son claras, ¿no? Y como conclusión, ¿no?, podemos decir que los expertos del CPT que han venido a España a hacer esas visitas, en las cuales se han entrevistado con personas incomunicadas, concluye, ¿no?, que ha constatado graves deficiencias y fallos sistemáticos en los informes y reconocimientos médicos forenses de la Audiencia Nacional. Creo que voy medio bien de tiempo, entonces quiero leeros 4 ejemplos sacados directamente, textualmente de estos informes del CPT, ¿no? El primero de ellos es que dice, ¿no?, que como en alguna de las visitas previas, creo que es el informe del 2001, dice que la delegación obtuvo una amplia evidencia, incluso de naturaleza médica, coherente con las alegaciones de tortura.
En otro de los informes señala que cuando reconoce a estos detenidos que a pesar del tiempo transcurrido, en varios casos, el tiempo transcurrido desde la detención hasta que ellos les ven, en varios casos los médicos de la delegación del CPT observaron restos de heridas que estaban en consonancia con las alegaciones hechas por estas personas incomunicadas. Señala de manera, yo creo que muy significativa, dos ejemplos también en los cuales observó discrepancia. Dos ejemplos de discrepancia donde había más, no había solo un caso, había varios casos, ¿no? Una de ellas era discrepancias en casos en los cuales el médico forense de la Audiencia Nacional decía que no había visto ninguna lesión, pero luego cuando esa persona detenida iba a prisión o quedaba en libertad y iba a un hospital, los médicos de prisión y el hospital sí que detectaban lesiones que no habían sido vistas por los médicos de la Audiencia Nacional. También señalan discrepancia entre valoraciones que hacían los médicos de la Audiencia Nacional, que decían que eran lesiones no relacionadas con la tortura, y la opinión que los expertos médicos del CPT tenían sobre esas lesiones. Quiero citar dos muy significativas. Era el caso de una persona que alegaba tortura eléctrica, ¿no? Con estas Stun Gun, ¿no? Que dan descargas eléctricas, y que tiene una lesión en la sien. En opinión del experto del CPT, médico del experto del CPT, era una evidencia clara de la existencia de torturas, compatible con las alegaciones de esa persona. Y también en otra ocasión en la cual se vieron una alteración de las enzimas musculares y equimosis que los expertos de la delegación CPT llegó a mencionar que era evidencia prima facie de la existencia de maltrato. A la vista de ello, el CPT hizo una serie de recomendaciones que se debía mejorar el papel de los médicos forenses de la Audiencia Nacional, que estos deberían de tener una actitud más proactiva en los reconocimientos, de que se debían efectuar en privacidad, fuera del alcance de la vista y del oído de la policía, que tenían que tener el derecho a ser examinados por un médico de su elección, que el médico forense se debería identificar formalmente ante el detenido para que no hubiera suspicacias, que se debían mejorar los locales y los medios materiales de manera casi anecdótica, ¿no? Decían que bueno, que puede que no vean las lesiones que luego se vieron en prisión o en el hospital porque la luz que tenían en el despacho era muy deficiente, ¿no? Como cosa ya que casi raya, ¿no? el terreno de lo incomprensible. También decía que los médicos tienen que solicitar exploraciones complementarias, analíticas de sangre, TAC, y que los informes forenses y los reconocimientos deberían ser acorde a los informes o a las guías profesionales internacionalmente publicadas. El Comité de Derechos Humanos en el año 2015 comentó entre las recomendaciones al Estado español que debía asegurar que los exámenes forenses deberían ser imparciales, exhaustivos y se debían llevar de acuerdo con el Protocolo de Estambul. Yo creo que esos dos consejos, ¿no? De decir en el año 2015 que los exámenes sean imparciales y exhaustivos son un claro reflejo de lo que pudieron observar, ¿no? Los expertos de Naciones Unidas cuando hicieron su visita a España. Y por último, aunque Amaya ya lo ha tratado en profundidad, en las sentencias del Tribunal Europeo de Derechos Humanos, que también recogen en ocasiones el trabajo deficiente de los médicos forenses como un elemento esencial en la insuficiente documentación de los casos de tortura. Siguiendo con la presentación, en la siguiente diapositiva os quiero presentar los trabajos de investigación que hemos hecho una serie de médicos vascos en colaboración con médicos daneses. Voy a empezar por el que creo que es menos importante. En este trabajo, que ha sido publicado en la revista Tortur, que es una de las principales a nivel internacional que trabaja en el ámbito de los derechos humanos, lo que hicimos fue un análisis de 245 testimonios de tortura de personas incomunicadas que habían sido sometidas al Protocolo de Estambul y que engloba de los años de 1969 hasta el 2014. En este informe, en la siguiente diapositiva, llegamos a las siguientes conclusiones basadas. Esta es la percepción que tenían los detenidos. Cuando les preguntaban, oye, ¿tú qué opinas del trabajo de los médicos forenses? Las principales 5 conclusiones las quiero resumir en esta diapositiva, ¿no? Para estos detenidos, el desempeño profesional de los médicos forenses era claramente deficiente. Los médicos no lograron establecer un clima de confianza adecuado para posibilitar un reconocimiento bueno. A menudo los detenidos les percibían como no neutrales, como no independientes e incluso en alguna ocasión les definían como colaboradores con la policía.
también señalaban en bastantes ocasiones de que después de haber denunciado las denuncias, ¿no?, de tortura, que habían sufrido tortura al médico forense, luego habían recibido amenazas de represalias como consecuencia de ello. Y se le señalamos cuando hacíamos un estudio por los periodos que a partir del 2091 se había mejorado algo, pero nuestra impresión era que los exámenes forenses no constituían un medio suficiente para documentar de manera adecuada las denuncias de tortura. Quiero mencionar también estos dos artículos en los cuales también este grupo de médicos vascos y daneses hicimos un análisis en profundidad de cerca de 1000 informes médico-forenses emitidos principalmente por los médicos de la Audiencia Nacional. El primero de ellos está publicado en el año 2002, el segundo en el año 2008 y la metodología de trabajo fue similar, ¿no? En este intervalo 2002-2008 es cuando ya el CPT había publicado varios informes en los cuales hacía recomendaciones a los médicos forenses y queríamos hacer un contraste sobre qué grado de eficacia habían tenido esas recomendaciones. Nuestras conclusiones fueron desalentadoras, ¿no? Sí que decíamos que del primer periodo al segundo periodo se había mejorado algo, pero que dicha mejora había sido totalmente insuficiente. Muy brevemente vamos a mencionar estos artículos en esta diapositiva, aunque no se ven muy bien los números. Hace referencia al informe, al segundo artículo que he mencionado del año 2008, ¿no? En este informe analizamos, en esta investigación, 425 informes médico-forenses de la Audiencia Nacional. De ellos, en el 40%, hemos comentado antes, ¿no?, qué debería recoger un informe médico-forense para decir que su informe pericial es adecuado, ¿no? Pues en un 40% de los casos, el médico no recogía ningún dato sobre si la persona había sufrido o no malos tratos. Es decir, si la función principal es ser garante de los derechos del detenido y este dato es desconocido, pues desde luego ya de por sí es un fracaso, ¿no?, en el trabajo. Del resto, aproximadamente en un 30% de los documentos decían que habían recibido torturas y en otro 30% que no habían recibido torturas. Nos quedamos con el primer grupo, ¿no?, la columna del medio. De los 127 que decían que habían tenido torturas, vimos que en 63 se recogía alguna información sobre el estado subjetivo de la víctima, sobre si tenía dolor, tenía algún síntoma relacionado con la tortura o aparecía algún hallazgo físico. En el 50% de esos 127. Pues bien, solo en 4 de esos 63 informes dijimos que había una información suficiente para hacernos una idea de lo que podría haber ocurrido con esa persona con unos hallazgos médicos suficientes. Y por último decir que de esos 4 informes ninguno tenía una conclusión sobre el grado de compatibilidad entre lo que el sujeto estaba contando y los hallazgos que los forenses habían detectado. Con todo ello, en la siguiente diapositiva veremos las consideraciones que hicimos que vienen en consonancia también con lo que han comentado los otros organismos que hemos dicho que han evaluado el trabajo de los médicos forenses de la Audiencia Nacional, ¿no? El Tribunal Europeo de Derechos Humanos, Naciones Unidas y el CPT. Nosotros concluimos que los reconocimientos médicos eran a todas luces insuficientes e inadecuados, que todo ello suponía un fracaso de la profesión médica en su papel de documentación de la tortura y, en consecuencia, que los médicos forenses, el sistema forense, había fallado en su papel de ser garante de los derechos de los detenidos, que, como hemos dicho, en este tipo de periciales es el objetivo principal que debería tener. Los motivos de todo ello son múltiples, ¿no? Algunos apuntados también por el CPT. Los forenses trabajaban sin un protocolo formal. No había una armonización de la práctica médica. Cada médico forense de la Audiencia Nacional trabajaba de una manera distinta. Muchos informes, muchos reconocimientos se hacían fuera del ámbito de privacidad, delante del oído, de la vista de los policías. Nunca o casi nunca solicitaban pruebas complementarias que hemos dicho son necesarias, o sea, una radiografía, una analítica de sangre, un TAC, una biopsia. Nunca hacían conclusiones sobre el grado de probabilidad de lo que el sujeto cuenta, ¿no?, con lo que ellos observaban. También observamos que los médicos forenses no tienen unas directrices claras del Ministerio sobre el papel importante que tienen como funcionarios garantes de los derechos de los detenidos. No había planes de formación especializada en esta materia
y no había tampoco ninguna supervisión profesional cualificado por las estructuras jerárquicas de las estructuras de los institutos de medicina legal. Añadimos otro motivo, que es el que aparece arriba en mayúsculas, y es el fenómeno de la dual loyalty, ¿no? Dual loyalty es la lealtad doble, y es cuando un funcionario o un médico contratado por la administración hace prevalecer los intereses de su institución, los intereses del Estado, sobre los intereses del paciente, que es lo que debería prevalecer, ¿no? Con todos estos factores, en consonancia con lo que ha dicho, ¿no?, el CPT y otros organismos internacionales de monitoreo, concluimos, ¿no?, que el trabajo de los médicos forenses de la Audiencia Nacional había sido absolutamente deficiente. Acabo ya con la siguiente diapositiva y lo hago mencionando al IRCT, que es uno de las instituciones más poderosas en la prevención de la tortura, una institución de ámbito internacional, y nos dice, ¿no?, que la impunidad, que era de lo que hablamos, ¿no?, hablamos de esa iluntasuna, esa falta, ¿no?, de reconocimiento judicial de lo que ha ocurrido, también dicen que es el resultado de una falta de conocimientos de cómo investigar y documentar de los casos de tortura. Añaden, ¿no?, que muchos profesionales de la salud poseen poca o ninguna formación en esta materia. Simplemente les falta pericia y los conocimientos técnicos específicos que se requieren para poder investigar y documentar eficazmente los casos de tortura, ¿no? Yo creo que, por desgracia, son muchos casos en los que hemos observado esta carencia, ¿no? Y en relación con esta idea, ¿no?, de impunidad como consecuencia de un trabajo deficiente de los médicos forenses, señalar esta última idea, ¿no?, que es la que aparece en una editorial que hubo sobre la tortura, creo que fue en la revista Hamac, en la cual hace un análisis de la complejidad de la profesión médica con la tortura y citaba muchos países, 100 países, y uno de estos elementos, ¿no?, de complicidad comentaba que podría ser una documentación deficiente y negligente del papel de este garante que hemos comentado de los médicos forenses. Bueno, por mi parte es todo. Mila esker, Benito, eta azkenik mahai inguruaren lehen atal honekin amaitzeko torturaren biktimen erreparazio psikologikoaz hitz egingo dugu, eta horretarako gurekin dago Olatz Barrenetxea, psikologo klinikoa. Eusko Jaurlaritzak agindutako ikerketarako psikologen taldeko koordinatzailea izan zen, eta 202 kasu desberdinetan Istanbulgo protokoloaren behatzailea ere izan da. Arratsaldeon eta ongi etorri, Olatz, nahi duzunean zurea da hitza. Bai, arratsaldeon. Bueno, ja gauza asko esan dire torturari buruz eta Istanbulko protokolari buruz, bakarrik apur bat remarkatu, no, psikologoen moduan, no, eta zein zan gure ardura handiena, zan apur bat psikologikoki ze sintomatologia eta hor zegoen tortura jasandako pertsonek zeukaten ondorioak sinesgarritasun hori nola frogatu. Eta, bueno, Istanbul protokoloa gida moduan oso baliagarria izan da guretzat, egia da, ze, bueno, gutxienez gida horretan bazegoen ibilbide bat, no? Nola egin elkarrizketak eta ze datuak hartu behar genituen, no, kontutan, no? Nolabait ere sinesgarritasun horretara heltzeko, baina, bueno, kasu asko ikusi ditugu, kasu asko aztertu ditugu, eta horrekin bat ere ikasten joan gara. Eta bai RCTko jendearekin, no, kontaktuan, CPTko jendearekin kontaktuan ere, bueno, partekatu izan ditugu gure zalantzak. Eta orduan, nolabait gaur egun, no, bai 45 kasu egin genituenean 2010ean hasi ginen kasu horiekin, apur bat zientifikoki zelan sinesgarritasun horretara heldu algitezkeen metodologia bat erabiliz, gero hori oso baliogarria izan da, nolabait ere orain, no? Ibakekin batera 202 kasuak aztertu izan ditugunean, ze metodologi bera erabili izan dugu, eta nolabait informe horiek pisu garrantzitsua daukate zientifikoki, non hor, no, agertzen diren sinesgarritasun balioak
balidatuta daude internazionalki ere bai. Eta, bueno, puntu horretan gauz, urte askotako lana izan da, baina gutxienez hori badekogu lortuta dagoeneko, ze internazional mailan onartu digute gure metodologia oso ona dela eta benetan egindako lan ikerketa goraipatu ziguten bere momentuan. Honekin batera, ze torturari buruz hitz egiten dugunean, ni beti, gauza bat gustatuko litzaidake aipatzea, eta torturari buruz hitz egiten dugunean zer dan tortura, eta tortura metodoak, eta tortura psikologikoa, eta tortura fisikoa hor gabiltza, no? Beti borroka horretan, eta nire gustatuko litzaidake laburbilduz, no? Apur bat, eskema txiki bat, no? Egin dut, non importantea da ere ulertzea zer dan tortura eta noraino heltzen dan tortura, no? Eta ezen beste metodoak edo noiz erabili diren, ze hori importantea da, baina gehien bat ikerketarako, baina tortura ulertzeko noraino heltzen dan, zen minak sortu ditzaken pertsonengan eta kolektibo bategan, ulertu behar da baita ere zen mekanismoak dauzen hor, no? Eta nolabait laburbilduz ulertzeko apur bat, lau zutabe printzipalak laburbildu ditut. Mekanismoak aztertuz, eta hori da guk protokol, informe berezial bat egiten dugunean, kontutan daukagunean ikusi dugun guztia, entzun dugun guztia, detektatu dugun guztia, hilbanatzeko eta informe hori idazteko, bale? Kontutan izaten dugu lehenengo torturatzaileak edo torturaren metodo horietan mekanismo argi bat da torturatua den pertsonari nekea, defentsak eta bajatzea eta nahasmena sortzeko dauden teknika ezberdinak. Ez nazareziko azaltzen denak, ez bestela ordu beteko goitzalea emango nuke. Baina, hor sartzen dira, gu kontutan hartzen dugu leku fisikoa, eta leku fisikoa esaten dugunean da, ez bakarrik zelda, baita ere leku aldaketa trasladoa zelan izan dan, baita ere mediko forentzarekin dagoenean ere zer motatako tokia dan, baita ere galdetegiak ematen diren tokietan ikusteko aukera baldin badokate ere azaltzeko nolakoa den, baina ez badute ikusten ere badokate beste percepzio batzuk daude, entzumena, ukimena, moketa dagoen, baldosa izan daiteken, apur bat eta gehien bat ere behar dugu jakitera ze sensazioak izan zituzten leku horietan. Loaren erritmoa ere oso importantea da, jakitea deskantzatzeko aukera izan zuten edo ez, loaren erritmoak apurtzen bazuten edo ez, likidoa eta elikagaiak, ingesta hori egin duten edo ez, eskaini zieten edo ez, ukatu egin zieten edo ez, manipulazio bisuala, zemotatako manipulazio bisualak eduki dituzten, entzumenezko manipulazioak egon diren edo ez, temperatura aldaketak ere egon diren, zegoeratan bero larriak eta zegoeratan ere hotz handia izan duten, aldaketa horiek manipulatuak izan diren, tarteka, denboraren erabilera, gai izan diren, nolabait, gutxi gobera, denboraren ibilbide horretan kontrol minimo bat izan duten edo ez, eta gero ze tortura fisikoak ere izan dituzten nekea sortarazteko. Eta hori kontutan hartzen dugunean, bagoaz ikusten, gaztelaniaz esaten dena entornos torturantes, nondik hasten da, ibilbide horretan ja torturaren prozesua. Gero beste bloke bat oso importantea dana da, niaren kontra doazen mekanismoak, batzuk oso konkretu dira identitate sexuala eta generoaren aurkako erasoak, eta hor ditugu ukitzeak, abusuak, bortzaketak, nortasun politiko, sozial eta pertsonaren kontrako humilazio gogorrak, eta horiek ere aztertzen ditugu, eta hirugarren bloke honetan, hirugarren puntu bat ere kontutan hartzen den, eta asko erabiltzen dena, baina horrek sortu dauen eragina ere kontutan hartu behar dugu psikologoak dela, familia eta familiaren kontrako mehatxuak eta informazioa nora erabili den,
eta ze emozioak sortu dituzten, eta ze erruduntasun sentimentua lortu duten. Gero, hirugarren bloke oso importantea dana, eta ardatz printzipalena, atxiloketaren hasieratik bukaeraraino doan ardatza da, eta momentu oro dago, eta da beldurra, eta beldurraren prozesua. Beldurra danok, noizbait igual sentitu izan dugu beldurra, eta berez, beldurra da emozio larri bat. Emozio larri bat eta kudeatzeko zaila dena. Batzuentzat, eta horrela entzun izan dugu, eta horrela ikusi dugu, eta berbizi izan dute errelatuetan, jasan ezinezko emozio bat, bale? Beldurraren helburua, pertsona, defentsari gabe ustea da, eta torturatzailearen menpean jartzea torturatua den pertson hori. Berak nahi duen hori lortu arte. Hori da helburu printzipalena. Eta beldurra pertsonarengan instalatzeko konbinatu egiten dira, askotan hitz egin duguna eta jakin duguna metodo bezala, dira mehatxuak, baina mehatxu batzuk azkenean egi eta bihurtzen dira, eta beste mehatxu batzuk ez. Zigorrak, segun zer erantzuten duten, edo zer ez duten erantzuten, edo berdin dio erantzuten duten edo ez, zigor batzuk jasan behar dituzte, simulazioa konbinatzen dira, eta irainak konbinatzen dira. Kombinazio honetan, beldurraren instalazio prozesua oso ondo gelditzen da, pertsonaren barnean. Zertarako, torturatua egoeraren kontrol eza sentitu arte, eta horrela, hori da helburu bat, beldurra instalatzearen helburua, eta horrek sentitzen dutena da, ez dagoela egoera kontrolatzeko modurik, ez dago egoera honetan inolako irtenbiderik, eta egoera horretatik ateratzeko erantzuna ez da aurkitzen, ez dago erantzun logikorik, apur bat oso eskizofrenikoa diren egoerak dira, non guretzat, egoera bortiz baten aurrean, erantzun normal bat izan zitekena defentsa moduan, inkomunikaziopean eta tortura saio baten erantzun mota horiek ez dute lekurik, ez dago modurik hori ateratzeko. Vulnerabilitatea, indefensioa eta sumisioa edo menpekotasuna muturreraino heldu arte instalatzen den eta erabiltzen den prozesu bat da. Eta azkenengo zutabea kontutan hartzen duguna da, ez bakarrik galdeketa askotan hitz egin dana, bi galdeketa mota egon daitezkeela, edo bi polizi mota, el bueno y el malo, edo galdeketa indar gehiagorekin, edo violentzia gehiagorekin daudenak, eta lasaiagoa direnak. Horiek horrela dira, eta horrek ere zentzu bat dauka, hori ez da kasualidades, baina baita ere, joan gara ikusten galdeketen barruan badaudela elementu printzipal batzuk kontutan hartu behar ditugunak ere. Nahasmena sortzen duten elementuak, isiltasunarekin amaitu eta ezeskorik ez da onartzen, sortzen da egoera bat non ez dago modurik isilik egoteko, ez dago modurik ezetz bat esateko. Erabiltzen da tentsio puntu horiek eta mekanismo batzuk non pertsonak egoera horretara eramaten dute. Eta gero, sedimentazio denbora deitzen dioguna, hauek da konbinaketa bat. Normalean guk, eurek ez dakite gutxi gora bera, baina bai sentitzen dute galdeketa oso laburrak zirela, guk uste dugu ordu betekoak izan zitezkela gutxi gora bera, gero zeldara eramaten dituzte, eta pentsatzeko denbora utzi bertan, eta berriro beste interrogatorio bat. Orduan, hor, nahasmen, kontrolesaren funtzioa sortzen dut ere bai, nekea eta erantzun kontrolatuak ezeztatzeko. Eta azkenengo elementua ere askotan agertzen dana, galdeketetan da torturatzailearen funtsezko papera. Berak duela kontrola
edo zer gauza egin dezakela inkomunikazio eraten duen bitartean, eta ondoren ere, bale? Mehatxu hori instalatuta gelditzen da. Osea, horregaitik askotan entzun izan dugunen, lasaitu zirela kartzelara heltzean, zan apur bat, ez bakarrik, inkomunikazio egoeratik ateratzen zirelako, eta, bueno, apur bat amezgaizto horretatik ateratzen zirela, baizik eta kaleratzearen bildurra. Ze kaleratzearen bildurra zan, mehatxu hori zegoena, kalean gelditzen baldin bazara, berriro hor egongo naz, zu kontrolatzen eta zuri nahi dudanean mina egiten. Eta hori oso instalatuta gelditzen da. La tortura. Bueno, importante, ¿no? Poder ver que es un poder muy destructivo en la persona y en su entorno, ¿no? Hemos visto, ¿no?, que genera un sufrimiento físico y psicológico importante. Y no solo, ¿no?, ya se ha ido diciendo en la charla, que no solo busca la inculpación de otras personas, sino también castigar y destruir la integridad de la persona torturada y también del entorno más cercano. Lleva a las personas a una situación límite entre la vida y la muerte, ¿no?, hasta el deseo de morir. Bueno, hoy, ¿no?, ayer leí también en este juicio de Iratxe Sorozábal también, ella también, ¿no?, lo plantea en la declaración en la Audiencia Nacional, ¿no?, como ella también llegó a ese punto, ¿no?, a desear morir. El objetivo principal psicológicamente también es quebrar la identidad, ¿vale? Pero la identidad de la persona, la identidad política, la identidad social. Ese es el objetivo. Consiste en destruir el bienestar físico y emocional de la persona, deshumanizar y quebrar la voluntad de la persona y generar una situación tan aterrorizadora que pueda paralizar también cualquier respuesta de no políticamente correcta o contra el Estado de cualquier, ¿no?, denuncia que quieres hacer, porque cualquiera puede ser detenido y puede pasar por ahí. Era, bueno, como un mecanismo de alguna manera también para también parar, ¿no?, seguramente los movimientos sociales que había en su momento y después también. Me gustaría poner unas diapositivas porque cuando hicimos las investigaciones de los 202 casos que hicimos las periciales en la investigación con el IVAC, una de las condiciones, bueno, sobre todo por la experiencia que ya teníamos, que pusimos era que las personas que íbamos a pasar el protocolo de Estambul tendrían que luego acudir a 3 sesiones grupales para poder ver un poco cómo se encontraban, recoger un poco si había reexperimentación o sintomatología después de haber relatado esa situación tan traumática y dolorosa, y también, ¿no?, escuchar un poco qué necesitaban. Entonces, bueno, de todos esos grupos que hicimos, bueno, sacamos muchísimas conclusiones, pero creo que es importante algunas que os quiero mostrar, porque es importante también escuchar a las personas torturadas qué es lo que sienten y qué es lo que necesitan, ¿no? No solo lo que les pasó, sino y el después de eso, ¿no? Y creo, bueno, lo he cogido así un poco para poder mostraros. Tortura esperientzia traumatikoa bizi izan duten pertsonek, ez da esaten duen, zer esaten duten, zer pentsatzen duten, zer nahi eta behar duten entzutea zan helburu bat, no? Eta gu geneukan bildur bat zala, claro, 202 hoien artean bazegoen jentea 60ko hamarkadakoa, 70ko hamarkadakoa, 80koa, 80, 2000 eta 2010koa. Orduan, claro, tortura jasan izan zutenetik eta protokola pasatu arte, 2015an pasatu genizkiela protokoloak, pues, urte asko pasatu izan ziren, eta baitere pues, beldurra geneko nere zer mugitu zitekeen, no? Protokoloa pasatzerakoan. Eta
denborak lagundu dauen edo ez, no? Horregaitik hor, begiratu behar genuen ere eurekin horretaz hitz egin, hori da protokolostean sentitu izan zuten hori ere hartzea. Eta, batzuk esaten zutena da denborak laguntzen duela eta elkarrizketa egiterako orduan, distantzia emozional gehiago ipintzeko aukera izan dutela. Eta beste batzuk aldiz, denborak eziela lagundu ere, komentatzen ziguten, gauza asko erok nahi zuten jasandako guztia kontau eta egia da, denboraren poderioz gauza batzuk astuta zituztela eta hori ere zuten oso manejatzen, no? Batzuk esaten zuten, no? Denborak mina baretu dotziela, mina eta narrazioa egiteko gaitasun gehiago izan dutela. Grafiko honetan, apur bat labur bildu zen, denborak lagundu dauen edo ez, 100% denborak bai lagundu duela errelatoa egiteko esan zuen, 160 ez duela lagundu, zenbat eta denbora gehiago pasau, gauza asko ahaztuta zituztela, eta orduan, eta baita ere konektatzeko egoera horiekin kostu gehiago zen, eta 110 esan zigun, hor ez zutela ikusi diferentziarik. Bai protokolo hasi pasatu baino lehenago gauza bat bai izan genien, ze askotan ez da jakiten zer dan protokolo bat pasatzea. Ez da denuntzia bat egitea, ez da bakarrik eta soilik gertatutakoaren errelatoa egitea. Protokolo haratago doa. Protokoloa da gertatutakoa eta horrekin konektatuz, zer sentitu izan zuten momentu horietan eta orain gogoratzerakoan zer sentitzen duten hori ere kontutan hartzen da. Claro, hau importantea esan azaltzea, ze batzuk etortzen ziren, ikuspe horreaz, nik kontatuko do pasatu izan nuena eta kitxo. Eta zen dinez, pasatu izan duzuna, baina baita ere erresonantzia emozionalak ikusi behar ditugu eta baita ere gaur egun dauden erresonantzia emozionalak egoera traumatiko horreaz konektatzerakoan. Eta protokola pasatu ostean, saio horietan esaten zutena da, pertsona askok adierazi zuten ez zutela atxiloketari buruz hitz egin, gurekin, psikologoekin hitz egin zuten bezala, sekula. Askok, bai komentatu zuten, bai hitz egin zutela gertatukoari buruz, nahiko sakon, baina ez sentitu izan zutenari buruz. Hori ez zutela ikutzen. Orduan, hartu genituen talde horietako errelato guztiak, eta 180 gertatutakoaren errelatoa egina zeukan bere historian. Eta 180 horietatik 110 bakarrik apur bat errelato horretan sentimenduak ere adierazteko baimena eman zin bere buruari. Eta 120 inoiz ez zuen hitz egin bertan gertatutako horreri buruz. Egun horietara bueltatzea, bizipen haiekin bat egitea, esperientzia gogorrak kontatzea, barne sentimenduak mugitu egiten dira, eta eurek horretaz hitz egiten zuten eta ze mugimendu eta zelan sentitzen ziren. Esparru hori ematen genien apur bat berriro sentitzen zuten hori ere berriro adierazi dezaten eta ez berriro barruan gelditzea ordura arte egin izan zuten bezala. Beste batzuentzat komentatu ziguten hitz egiteak, ez bakarrik errelatoa ematea, baizik eta hitz egitea sentimentuari buruz, zelan sentitu ziren, zelan sentitzen diren orain, hori berriro, oroituz eta orainaldira ekartzean, askatzailea zala ere komentatu ziguten, liberatu egiten zirela apur bat, eta nolabait ere erreparatzailea zitekela. Orduan, apur bat berriro,
grafika honetan ikusten dana da, 94%a hitz egiteak berriro, no? Tortura eta jasandako bizipen horietaz hitz egiteak asko mugitzen ziren, 94%, 80%, bueno, sentitu zuten liberazio puntu bat izan zala ere, eta eskertu zuten, no? Ez zutela jakin, no? Horrek ondorioek ekarriko zituela, baina eskertu zuten liberazio bat moduan sentitu izan zutelako, eta 60%, erreparatzaile moduan ere sentitu izan zuten eukitzea espazio hori eta horretaz hitz egitea. Eta baita ere protokolo bera ere pasatu zen modua, no? Zaintza horregaz eta sentimenduak apur bat zaindu, zentzunez eta manejatzen, no? Ze hor psikologak perixal horretan ere lan hori ere egiten da. Bagenekien susmoa geneukan, baina oso harrituta gelditu egitzen, eta nik uste dut oso importantea dela ere adieraztea. Saiotan agertu zen ere puntu garrantzitsu hau, no? Familiarekin noizbait jasandako horreri buruz hitz egin zuten edo ez, no? Hasieran, ondoren, 5 urtetara, 10 urtetara, batzuk 25, beste batzuk 30 urte pasata, eta noizbait ausartu diren familiarekin horretaz hitz egitea, eta familia beraiekin. Eta, grafika ipiniko dotzuet, 97%, ez zuten hitz egin, eta ez zuten ordura arte hitz egin familiarekin. Ez familia eurekin eta eurek familiarekin berez. Eta 3%, bai. Baita ere, bueltatu ziguten gauza importante bat, prozesu hau egin ostean, bai konturatu ziren ze importantea den, no? Horretaz hitz egitea, eta batzuk bai planteatu zuten, igual orain hasiko zirela, no? Nolabait, ate hori irekitzen eta aukera hori emoten. Ze ez esan bakarrik eurek partekatzea, no? Eurek bizi izandako momentu hori, baizik eta baita ere konturatzen ziren, eurek ere imaginatu izan dutela beti eta kontutan izan dutela beti, baina inoiz ez dutela euren familiagaz hitz egin, zelan familia ere egun horietan eta ostean sentitutakoa, pasatutakoa, no? Eurek emozionalki ere bai. Eta orduan, ireki ziteke, no? Hor espazio bat, non sentimendu horietaz hitz egin zezaketen eta konpartidu eta prozesu hori apur bat zaindu eta hitzi. Hor konturatu izan ziren ere, no? Eta Julenek ere, Julenek ez, no? Ez dakit Julenek komentatu edo norbaitek, zelan, batzutan, askotan euren errelatoak, no? Los relatos de los hechos esaten dana, no? Zer gertatu dan hori, no? Txarlatan, itzalitan hitz egin dute, no? Baina, gero babes falta hori, no? Edo zaintza bat, no? Zelan sentitu diren, askotan ez dute izan, edo ez dute eskatu ere ez, eta orduan prozesu hau egiterakoan, ikustean zaintza bat dagoela, eta hor gaudela, no? Denbora guztian atzea, no? Eurek sostengatzen, erreparatzaile moduan, eta baita ere, minaren errelatoa beste modu batez egin daitekela ere identifikatu izan zuten eta eskertu zuten, no? Oso importantea beste gauza bat landu genuena eta itzen genuen eurekin da, eta eurek ere behar zuten partekatu zen, zer ulertzen zuten, tortura hitzaren atzean zegoena, no? Eta ez, elektrodo poltza, no? Haratago joan nahi genuen, eta 95% adierazi zigun limitea, no? Muturreko egoerara heltzea zala, 99%ak humilazioaren muturreko egoera jasatea horrela bizi izan zuten, 99% beldurra, 123 terrorea, 191 haustura hori, kiebrea esaten duguna, no? Barneko haustura hori, 160 indefentzioa, 189 impunidadea,
€184 incertidumbre hori, egoneza hori, no? Non ez dakigun, no? Zer gertatuko den, eta €185 erruduntasun sentimentua. Hori da tortura. Ez dira letodo, poltza, hori ere da, baina ez da hori bakarrik. Hau guztia da tortura. Eta torturaren barrean dagoen mekanismo bortitzenetarikoak. Hitz egitea, no? Importantea da salatzea, importantea da tortura buruz hitz egitea, hori ere beste gai bat izan zen, eta labur bildu zen. Garrantzitsua zen edo ez, egia, no? Esaten zen hablar de la verdad, no? Egia adieraztea eta gertatutakoa adieraztea zein importantea den edo ez, no? Orduan, 183 garrantzitsua zen, beurentzat, 102 beraientzat esan importante, no? Hitz egitea eta adieraztea gertatutakoa, eta 105 berdin zion. Bueno, bai edo ez, hor gelditzen ziren. Tortura berriro ez errepikade din, eta inork ez torturaz jasatearen balio hori ze importantea zen, hori ere atera zen, eta 185 oso garrantzitsua zen, garantia horiek, no, ipintzea, las garantias de no repetición, ezin zan, jasan, eta ezin zan onartu inor, no? Gehiago alako egoera batetik pasa behar izatea. 101 esan garrantzitsua, eta 104 berdin zion. Tortura sistematikoa zala, eurentzat 101 izan. Erantzuna 101 izan zen. Denek argi zeukaten tortura sistematikoa zala. Gizartaratzea importantea zan edo ez, 181 garrantzitsua zala esan zigun, 101 ezetz, eta 118 berdin zion. Bueno, egin behar bazan bai, eta bestela berdin zion. Sinesgarritasunaren balioa ere kontutan hartu gendun, eta 180 baietz esan zigun, oso garrantzitsua zala, sinesgarritasunaren froga hori. 107 ez zion inongo garrantzirik ematen, eta 103 berdin zion. Eta denuntzia judiziala. Importantea zen edo ez, garrantzitsua zen edo ez egitea, 110 eurentzat esan garrantzitsua, 110 garrantzitsua zen, 130 esan garrantzitsua, eta 120 esaten zuen, berdin ziola. Eta azkenik, orain noa reparazio momentu horretara, baina memoria kolektiba bat, no? Memoria kolektiba hori hartzearen beharrezkoa den eta zerbaitetarako balioko dauen edo ez, 186 baiezkoaren alde zegoen, eta 3 ez zegoen baiezkoaren alde, ez zuen uste beharrezkoa zenik eta balioko zuenik esertarako, eta 111 berdin zion. Egia, bizibilizatzea eta argitaratzea 182 baiezkoa, oso beharrezkoa zala, 102 ez, eta 116 berdin zion. Reparazio prozesua, beharrezkoa zen, 173 baiezkoa esaten zigun, 104 ez, eta 123 berdin zitzaion. Eta aitortza. Aitortzaren prozesua 153 beharrezkoa zen, 116 ez zuen behar dagoeneko, eta 131 berdin zion. Eta ja bukatzera noa, komentatu didazu zer, erreparazioari buruz zer esan, ezta? Bueno, yo en el proceso de reparación,
yo el primer paso creo que es el reconocimiento. El reconocimiento de los hechos, el reconocimiento del daño causado y de sus consecuencias. Quiero decir, ese es el primer escalón para ir a un proceso de reparación. Si no empezamos a reconocer lo que ha ocurrido y las consecuencias de lo que ha ocurrido, difícilmente podemos empezar a hacer una metodología de reparación saludable. Por eso yo creo que es muy importante, y lo estamos haciendo, pero seguir en ello, recoger los relatos de esa violencia, de la violencia de la tortura. Hay que recoger con mucho cuidado, con empatía y con calor humano, porque muchas personas seguramente no darán ese relato porque no quieren volver a ir a ese momento ni a recordar esos momentos y sentirse con esa vulnerabilidad. Entonces, por eso también hay que ofrecer ese acompañamiento, ¿no? Que se le ha ofrecido a estas 202 personas, pero ese acompañamiento de que se va a estar ahí en ese cuidado, no simplemente recoger el testimonio y ya está, sino que va a haber un cuidado y un acompañamiento pues humano y profesional, si lo necesitan en algún momento también. Hay que promover, ¿no?, una protección y un espacio seguro a las personas que han vivido trauma, ¿no? Lo digo en la tortura, pero lo digo en cualquier otro aspecto también, porque bueno, las personas que trabajamos con trauma sabemos que esas personas que han vivido el trauma necesitan un espacio seguro. Y hay que tener mucho respeto al dolor de las víctimas, ¿no? Es importante poner nombre, ¿no?, a ese horror que han vivido y poder, ¿no?, decir lo que a veces decimos que es lo indecible, ¿no?, que a veces no encontramos ni las palabras, ¿no?, para poder relatar esas vivencias, ¿no? Todo eso, dar ese espacio, ya de por sí esto ya es una medida ya reparatoria. Yo creo que es importante también promover dinámicas de entendimiento, de inclusión, generar, ¿no? Yo siempre insisto en una cosa, ¿no? Hay que generar espacios psicosociales donde acompañemos tanto a las personas torturadas, donde ninguna se sienta, ¿no?, ni marginada, ni aislada, ni excluida. Yo creo que hay que abrir espacios donde se permita hablar de lo que ha ocurrido, legitimando ese dolor y reconociendo los derechos individuales y colectivos de esa persona. Hay otras medidas de reparación que hay que tener en cuenta. Al Estado hay que pedirle que debe de garantizar el derecho al reconocimiento y la reparación integral de las víctimas de la tortura. Es importantísimo el reconocimiento a la verdad y a las garantías de no repetición. Son las dos medidas principales para poder hacer un proceso de reparación. Y la reparación simbólica también tiene un peso, ¿no? Quiero decir, un peso simbólico que de alguna manera cuando se va recogiendo, ¿no?, toda esta parte del reconocimiento, habría que darse el salto también a esa reparación simbólica. Y yo, por último, aunque muchas víctimas de la tortura así nos lo han trasladado, que no quieren ninguna compensación económica, yo sí creo que también, ¿no?, la tortura ha ido más allá, ¿no?, que el daño físico y psicológico, también el daño económico, ¿no?, en muchas familias, y también es una manera también de reparar y se debe considerar la viabilidad de estas medidas de reparación económica. Yo creo que sí que hay que tenerlas en cuenta. Y para terminar, yo creo que es importante, ¿no?, se habla mucho, ¿no?, de una memoria colectiva, pero es importante construir esa memoria colectiva. Lo hemos visto en otros países también cómo lo han ido haciendo y yo creo que esto lo tenemos que tomar como ejemplo, ¿no? Tenemos que tener que reconstruir todo el pasado de alguna manera para generar una memoria incluyente, ¿no?, de solidaridad y no de repetición. Tenemos que recoger toda la historia del dolor, toda la historia del trauma, para de alguna manera que todos, ¿no?, los padecimientos se incluyan, que eso genere una dinámica de solidaridad y de esas garantías de no repetición, pero que nadie se quede fuera. Yo creo que el daño individual no puede desvincularse de una perspectiva social, ¿no?, por el carácter, además, político, ¿no?, de las violaciones de derechos humanos, que es la tortura, entre otras violaciones. Estamos ante un daño social profundo y polarizado.
Y yo creo que es nuestra responsabilidad, la de los profesionales de la salud, la de los políticos, la de, bueno, el ámbito de la justicia y los agentes sociales, ¿no? Entre otras personas, que tenemos que trabajar conjuntamente para de verdad, ¿no? Poder generar una política honesta de reparación y reconstrucción de nuestra sociedad. Se puede reparar si vamos incluyendo y nos vamos implicando desde esa honestidad. Y bueno, yo hasta aquí, no... Gehiago ez. Mila esker Olatz, orain arte torturaren gaineko lau ikuspegi desberdin jorratu ditugu. Egia da, orain solasaldi baterako tartetxoa zabaldu behar genuela, baina denboraz justu gabiltza. Orduan badakitzuk Julen zenbait apunte hartu dituzula, beraz nahi badezu aurrera eta horrekin ja borobilduko genuke mahai ingurua eta amaiera emango genioke. Bai, nik bakarrik komentatu nahi nuen hitzartze guztietan eta hemen halako kasu bat egon da sobrebolatu edo zehar lerroa edo izan duena, ez? Izan dela Iratxe Sorzabalen kasua, ez? Zuan Irungoa zara, Irunen hainbat ekitaldien bat ekimen, dokumental bat egiten ari da, Iratxe Sorzabalen tortura kasuaren inguruan, berari elkartasunare nolabait luzatzeko. Olatze komentatzen zuen, ez? Istanbuleko protokoloa aplikatu zaiola Frantziar estatuan, estradizioa eskaerak nolabait aintzat hartzeko edo ez, baina ematen du oraindik protokolo hori ez dela sartu entzutegi nazionalean, ez? Eta oraindik ez dela aintzat hartzen nazio batuetako eta hainbat organismo internazionalek ematen dioten prestigio eta zorroztasun ikuspegi horritatik, ez? Benitoren hitzartzean nik uste dut rekonozitu nahi izan duela kasu bat aipatzen zuena elektrodoen aplikazioarekin eta Iratxe Sorzabalen kasuari nolabait referentzia egiten ziona, baina oro har hitz egiten zuenean, ez? Mediku forenseen, entzutegi nazionaleko mediku forenseen papera zein izan dan, ez dela batere impartziala, batere exhaustiboa, zorrotza, zurruna, ez dala izan, baizik eta instituzioaren aldekoa izan dala, ez? Eta entzuten genuen baita ere atzo gaurko informazioetan mediko forenseak deklaratu duenean ikuspegi objektibo, profesional edo neutral batetik baino, nola interbenito duen esanez, zuri beltzean zituela irudiak, eskatutako analizien emaitzak ez dituela ikusi, eta nolabait ze aitzakia jarri dituen, eta nolabait ze rigor eta ze profesionaltasun gutxi erakutsi duen, ez? Eta azkenean, Amaia Izkok ere komentatzen zuen, ez? Atristain kasua, nun defentsa eskubidearen urratzeagatik Estrasburgoko tribunalak bazpen bat eman duen Espainiar estatua zigortzen, eta deklarazio eta inkulpazioak bere prozesu penalean zigorra oinarritzeko ze garrantzia izan zuten, ez? Horri deitzen zaio arbola pozointzuaren, fruituaren teoria edo printzipioa, ez? Nun prozesua kutsatua edo pozointzua izen bada, prozesu horren emaitza ere kutsatua dagoen, eta gainera Amaiak nola gainera zenbatu duen eta analizatu dituen kasuen erdia behintzat, tortura egondan zigorren, entzutegi nazionalaren zigorren oinarrian, ez? Eta tamalez, kasu horiek, ez? Amaia ezin dira berriro ere zabaldu, tamalez ezin da kasu horiek berriro ere aztertu, baina espero dezagun Sorzabalen kasuan eragina izan dezan, Europar giza eskubideen auzitegiak eman dituen azkenengo ebazpen honek, eta ez dadila hemendik 10 urtetara, ez? Berriro ere, esan dezagun Iratxe Sorzabalen kasuan ere arrazoia genuela, baizik eta gaur efektibo izan dadin, ez? Aipatu nahi nuen hori besterik gabe. Mila esker, Julen, solasaldiaren amaierara iritsi gara, denborari gabe gelditu gara, baina amaitu aurretik hainbat ondorio azpimarratu nahiko nituzke. Batetik, Euskal Herrian torturaren errelatoa oraindik egin gabe dagoela, eta lanketa hori hasi berria dela. Hasieran aipatu dugun, Jose Arregiren hitzak hona ekarrita oso latza izan den fenomen honetan asko sakondu behar da.
torturaren dimentsioa ezagutzeko, egia azaleratzeko eta hortik biktimen justizia eta erreparazioa ekartzeko. Zentzu horretan, oraindik azken mailako biktimak baldin badaude horiexek dira torturaren biktimak. Oraindik ukatuak, oraindik ezkutuan eta oraindik zalantzan jarrita. Bigarrenik, torturaren biktimek behar bereziak dituztela ikusi dugu. Bidegabekeria honek utzi dizkien ondorio psikologikoek, traumek, erakunden aldetik erantzun bat merezi dute. Estatuaren biktimenea eta Nafarroan onetsitako legeen bidez aitortza horri bidea ematen zaion arren, asko geratzen da egiteko eta merezi duten erreparazioa behar bezala emateko. Hala ere, ikusten dugu, agian lege horiek ere etxai boteretsuak izango dituztela, beraz, ikusiko dugu. Aitzitik, biktimek erakundeetatik mina eta berbiktimizazioa sufritzen dute askotan. Torturatzaileei gorazarria egiten zaienean, emandako zerbitzua goresten denean, torturatzaileei sariak, kondekorazioak edo lanpostuen igoerak eskaintzen zaizkienean, horrelako praktikekin amaitu beharra dago, benetan bakea eta bizikidetza errotu nahi badugu Euskal Herrian. Eta beste ondorio latz bat, zuk aipatu duzuna, Julen, tortura tresna eraginkorra izan zela, eta agian hori da bide zitalena, ez? Torturapean jasotako adierazpenek, norbere buruaren kontra egindako inkulpazioek edo hirugarrenen pertsonen kontra egindakoek balioa izan dute Auzitegi Nazionalean zigorrak inposatzeko. Honek frogatzen du auzitegi hau egia edo justizia aplikatzeko baino zigorrak ezartzeko mendeku tresna gisa erabili zela. Gizarteak merezi du egi osoa, justizia osoa eta memoria osoa. Ez da horrela izango tortura oraindik den bezala ukatua eta ezkutuan dagoen bitartean. Alde horretatik, EH Bilduk bere prestutasun osoa eta bere konpromiso irmoa adierazi nahi du, bere esku dagoen guztia egiteko torturaren iluntasun hori argitzeko. Eta honekin amaituko genuke solasaldia, beraz, eskerrik asko, Julen, Amaia, Benito eta Olatz, eta eskerrik asko streaming bidez ere solasaldia hau jarraitu duzuen guztioi. Hurren arte.